Bueno, galdetuko duzu ez erretik goaz jantziak. Araiako baztetik gatu zenez, nola lehen ikastoltzar bat zen, bueno, horrela jantzi. Eta, bueno, orain mutako ditugu web bertso, gure gauzak azaltzen, gure naia delako araiako gaztetxea erpistea. Bueno, araian dugun tokieder hori zegoen guztiz utzita, gaztetxean bai gauzak gaizki eta egiten ziren korrika, gauza horientzea mundu guztia zegoen noski etsita, baina inorez nahi zuena da maitea itzita. Zertan horaz egiteko bai gogoa zen oso handia, bizia berrez kuratzekotan aldaketa zen guztia. Urte honetan lan asko dugu hori da noski egia, eta guztion artean baiet eraikiko eraberria. Margotuz eta eraikiz bai ametsaino bezantzea, hori zenbait gure burua zerbait berri eraikitzea. Autogestio bat eta elkarlanaz gaztetzea berritzea, araiakoa den gaztetzea guretzat da eretzea. Negut nagukan guztion artean izan dira mila gara, saiatzen gara hitz egiten bai erabiliaz euskara. Gaztetxeak bai funtzionaretzan elkarbildu egiten gara, eta guztion laguntzarekin daukagu gazte asanblada. Ekintza egin direla noski, guk dirogu arrota ozen, lanean noski dira duta ez du egiten eten. Gaztetxearen norabidea zuzenduko dugu aurten, guztion artean gogoz jodake jarraituko borrokatzen.